esker, agerraldi honetara bertaratzagatik. Bueno, 4 urte luze hundia, 1936ko gerrak, Usurbil eta usurbildarrak nola kolpatu zituen, ikertu, herritarrek pairatutako guzti hura berreskuratu eta balioan jartzeko proiektua abiatu genuenetik. Eta proiektu hori are gehiago indartu eta gorpuztu zuen eta proiektu horrek ere lur hartu zuela esango nuke udalak eta Usurbil 1926 Oroimen elkartearekin sinatutako hitzarmenaren harira eta nabarmendu nahi dut hitzarmen horretatik eta batez ere elkarte horren baitan bildu den jende eta herritarrek egindako lan eskerga eta lan handi horrengatik 11 proiektu abiatzeko gai izan gehala ez. Bakarren batzuk aipatzearren, netzak izugarrizko lan egin dutez artxibogintzan, artxiboak aztertu, arakatu eta ikertzen, dokumentazio guztia biltzen, ere oso garrantzitsua. Horretan oinarrituz, ere eratu ahal izan dira eta sortu ahal izan dira memorialekuak, egin izan diren omenaldiak edota senidei egin zaizkien aitortza publikoak, webgunea bera, testigantzak, handatzako lubakiak berreskuratzea, eta uste ere oso aipagarria, herren bueltan urrian zara iazko apirian egintzen ibilaldi intzestura, eta norabide horretan ere gaur aurkeztera goazen proiektua edo herriguneko ibilbidea ez. Eta esaten nuen bezala, proiektu asko, baina proiektu guztie badute helburu bera, hortzi muga bera ez. Memoria historikoa berreskuratzea, eta berreskuratzea ez ezik, bai gaurko eta ondorengo belaunaldiei gertatu zen guzti hori transmititzea, azturan gera ez dadin. Eta askotan esaten detelako memoria historikoa ez dela artxibo batean gordetzen diren paperak edota museo batean, edo erakusketa batean erakutsi daitezkeen harriak edo balak ez. Memoriak zerbait bada, memoriak kolektiboa izan behar du, eta batez ere herritarrek osatutakoa izan behar dulako ez. Beti izango da memoria bizi bat, testigantzez josia, eta horixe da ikustu, Usurbilen egin duguna ez. Jakin badakigulako historia beti irabazten duenak, eta Euskal Herrian ere, mundu zabalean gertatu izan den bezala, gauza asko kontatu izan direla ikuspegi horretatik, eta hori ere izango dela memoria historikoaren parte, baina parte bat bakarrik, eta gainera sarri askotan gezurrez osatutako partea. Ez da horregatik, ez da aski soilik memoria aldarrikatzea, memoria hori landu egin behar da, eta batez ere egian oinarritutako memoria da behar duguna. Eta nire ustez garrantzitsuna, memoria berreskuratzearekin batera, memoria hori kontatuko, memoria hori transmititzeko behar ditugu sortu euskarriak, behar ditugu sortu bitartekoak gaurko eta ondorengo belaunaldiei kontatzeko ez. Eta uste Usurbilen arreta berezia jarri dugula horretan, eta zentzu horretan lehen aipatu dut, baina uste benetan nabarmentzekoa dela elkarteak osatu duen webgunea. Ondo egituratutako webgune bat, ondo dokumentatutako webgune bat, argia, izen abizen andana asko jaso daitezke bertatik eta testigantzak ere ez. Eta nire ustez webgune horrek izugarrizko ekarpena egiten dio Usurbilgo memoriari, Usurbilgo herri memoriari, herri eraikuntzari, garbi dakatelako ezin dela herri bat eraiki memoriari gabe, eta memoria horrek ere izugarrizko ekarpena egiten diola bizikidetzari eta zergaitik ez herri kurrikulumari ere ez. Iruditzen zait, herriko ikastetxeek, gure hezkuntza komunitateak, tresna bikain bat duela hor, gure herri kurrikulum horren eraikuntzari begira ez. Eta gaur aurkezten dugun ibilbideak gerraren
memoria ibilbidea izenekoak, horretan sakondu nahi du, 36ko gerrak usurbilen eragindako hori beste modu batean ezagutzeko parada ematen digulako, ez? Eta gainera, ibilbide hau ere, Andatzako lugakien ibilbideekin egin bezalaxe, Usurbil 650 biziren eskaintzaren barruan kokatuko dugu, udala, Noaua eta Usurbil 1926 oroimen elkartearen elkarlanari esker. Eta askotan esaten dugu, baina justu proiektu honek uste dut erakusten duela justu zer den 650 Usurbil bizi proiektuaren muina edo funtsa, ez, udala eta herriko elkarteen elkarlanean oinarri hartuta, gure herriaren eskaintza osatzen dutea atalez atal, eskaintza hori denon eskuragarri, denon gozagarri, jarri izateko izan bertakoentzat, noski izan usurbildarrentzat, edo gure herria ezagutu nahi duen ororentzat bisitarientzat, ez? 650 usurbil bizi, hainbat usurbil ezberdin agertzen dira, eta hain justu jakin bagenikielako, ez azken urtetan arlo honetan egin den lan hori ere bildu eta erakutsi nahian sortu zen memoria historikoaren usurbil izeneko atala, eta hain justu atal horretan daude orain arte egindakoak, zen hemendikan aurrera ere esan bezala eskainiko dan gerraren memoria ibilbidea. Lehen esan dut, 4 urterako hitzarmena sinatu genuela udala eta Usurbil 1926 oroimen elkarteak, eta uste dut, izugarrizko emankorra izan dela lankidetza hori. Askotan gauzak abiatzen ditugunen horren berri ematen dut eta bukatzen denean, ez? Eta uste aipatu behar dela hitzarmen hau ere, bere iraupenari dagokionez, amaitzea dela, eta uste dut, hori esaten nuena, ez? Hitzarmen honek izugarrizko arrastoa utzi du, udalak ere egin duen ekarpena lan honetan handia izan da, esparru honetan handia izan da, 100.000 euro inguruko ekarpena egin duelako, eta uste dut aldeok hartu genituen konpromisoak beteta, amaitzera doala hitzarmena. Edo nola ere uste dut ez nuke nahi elkarlanak hau bere horretan txanai ustea, hitzarmena bukatzen da elkarlana ez, eta espero benetan herri hau gai izatea bere memoriaren berreskurapenean jarraitzeko. Esan duan bezala memoria ezinbesteko oinarri bat delako bizikidetzarako, eta ikusita benetan han eta hemen zer gertatzen ari den eta gerra hotxak nun nahi ditugun honetan, uste dut memoria bat dela berriro halakorik ez gertatzeko berme nagusia. Eta, dei hori eginez, nire hitzartzea bukatu. 1996ko elkartea bezala, montatu dugu ibilbide hau herriko kaskotik, batez ere, kolpistak irabazi zutenean eta Usurbila sartu zirenean, hor pairatutako eta gertakizun horiek beti isilpian ondiana edo iskutuan oain artean, pixkat argitaratzea. Eta bentzak jakitia, herriak ere nola 56ko gerrak izan duen eragina Usurbilen bertan, baina oingoan kaskuan. Ez bakarrik edifizio edo etxe edo kale esanguratsuak, baita gertakizun batzuk ere egon ziren kaskuan, kolpista sartu baino lehen edo kolpistak ere sartu zianean. Eta horrekin ibilbidea montatu da, 8 puntu ezberdinekin, eta geldialdi bakoitzak bere esplikazioak eta dena erakusteko. 8 geldialdi dira, nolabait kombinatzen dugu kronologiko, ordenean edo zenbakien ordena segitzeko pixka errelato bat edo osatzen duela. Orduan, komeniera, lehenengo ikasita 8 bukatu. Toten batzuekin eta panetxo batzuekin zertu da, seinalizatu da, eta horre irakur daiteke informazio minimo bat,
QR bat dago, informazio pixka gehiago baten duna, eta gero gehiago sakondu nahi dunak, web-ean dauka txosten historiko barburu bat ere, nun gertakizunak eta sakonago jasotzen dire. Orduan, lehen bisitaldiak noizbinka izango dira, ja esan bezala 650 usurbil bizi baita sartu dira. Orduan, lehenengoa estreniko egingo dugu urriaren 5ean, arratsaldeko 6etan, eta itzordua, lekua edo topatzeko, oso gertu da, danak askoan pasatzen da, Mikel Laboa plazan. Ordu beteko iraupena izango dugu txigora gara egibideak, eta gero hurrengoak programatuko dira. QR-ekin aukera ematen du norberak nahi du bezala, nahi du bian egiteko, eta aukera hori pixkat bintzat hartu du. Esan behar dago, beste gertakizun batzuk ere izan direla, auzotan hori, baina nahi bali bada zerbait bindua egin eta praktikoa, kaskuean zatu behar genuen, mugatu behar genuen, baina egibide gidatuetan, izakonduko dira, aipatuko dira beste leku batzuk, Kaleza, Txokoalde, badago puntu aitzekia badaude, heltzeko errelatuan beste gauza batzui herrian gertatu ziren gauza batzui. Informazioa noski oso oinarrizkoa da, horren bat nara, baina esan bezala, bidea badaude, sakondu nahi bali bada gehiago jakiteko. Oain arte dakigunarekin, eta dokumentatu dugunarekin. Nire hori nahi dut ezan, hau zen ezan dena egitikan, hau ezinezkoa izango zen, udalak ez da zuen lagundu. Eta udalean, gainera izan da proiektu bat, talde politiko guztien honezpena izan duena hasieratik, eta horrek asko laguntzen du, ez daude tentsioa, normalean. Elkarlana alkatetzarekin eman dugu, zuzenean, eta esan behar dago, idea ibibidea dena, alkatea bere proposatutakoa dela, zen gure asmoa zen erakusketa bat egitea, eneko erakusketa potentea. Gero kontuak du ginen, lan asko izan eta gaintikan efimeroa geratzen da, zera bat, erakusketa bat. Eta honekin behintzat zerbait iraunkorra geratzen da, nahi duenak, behintzat utxe dauka, zerbait jakiteko. Leheno, zer ez genekienaz, behintzat zerbait jakiteko. Baina, zeren da berrogeita marruzut bizidekin elkarlanare, hotxe da, ez da bizita giatuaren kontua hau, lehenengo aluxuzkoa izango da, bazken finean elkarteko kidekin egingo delako, esan bezala urriaren 5ean izango da larun bata arratsaldeko 6etan, ordu beteko iraupena izango du eta izen ematea mugatua da. Beraz, zeren da berrogeita marruzurbilbizi.eus webguneetik algo da izen ematea egin, doan da, eta hori mugatua dago, beraz, bizko rebiliak, eta euskeraz izango da hori da. Eta egia da horregantzen ere beste bisita egiatuak programatuko dela kideko, elkarteko kideekin, eta ondoren, zen da berrogeita marruzurbilbiziko kidek ditugula bisita egiatu. Badaude ere aukerak, igual ikastolarekin ere harremanetan gaude, nahi badute DBH-koek eta egitea zerbait berezia, beraiei begirako zerbait berezia, ate hori ere irikia dago. Posiko egon ez, baina hori edo beste talde batzukin horrela berezia. Honekin pixak behitu nahi dute bai, esateko urrian 15ean, Zutegin kulturetxean egon gala gurekin Josu Santa Maria arkeologoa, Santa Marina, arkeologoa, gire egon dena bestugaren eskabazioetan, eta hitzaldi bat antolatu dula arratsaldeko 7etan. Pixak kontatzeko nola jundian induzketak, eta horren arabera guztia informazio hori emateko. Gero baita materiala aurkeztukoa, baia berreskuratu duguna handatzako frontian, eta horren arabera, pixari ikusteko nola jundian lan horiek, 2 urte hauetan. Ikusgai, material hori ganera ikusgai geratuko da iraunkorki entzutegi bintzina batean.